Gijon, Granada, Logroño, Barcelona, Murcia, Zaragoza eta Kolombia etorri dira ona. Gasteizera, denen artean, sarea jostera. Ume aurnera bedo gazte, edo zein esparruta nahi dugulako kultura aske. Denok osatzen baitugu kultura, gure onura, gure modura, ura sortzeko une aldu da. Uda udazkena negua, uda berria, sortzaile on munduak badu askundena baria. Individuo bakoitza baita, josi biharreko aria. Argia, argia. Argia da torta ez eguzkiarena, edo zeinek dauka sortzaile bat gorputzaren barrena. Honena, garelako garena eman behar dugu gaur barruan daukagun dena. Gardena izan zaite zure kintzetan, gogo aurretan, ikusten baita zure zainetan benetan, letretan, dantzetan, edo ezparai batetik. Artea izurtzen delako hoien barnetik, atzetik aurretik ezaztu, sorkuntza nagusitu egin dela kaletik. Azten zaudelako sortzen duzun une beretik, sortzen duzun une beretik. Sareak lotzen eta kultura sortzen, Jarritako atziak hasi garelako jasotzen. sareak lotzen eta kultura sortzen, Jarritako atziak hasi garelako jasotzen. sareak lotzen eta kultura sortzen, Jarritako atziak hasi garelako jasotzen. sareak lotzen eta kultura sortzen. Jarritako atziak hasi garelako jasotzen. Bai.